uste dut kezkarekin. Ni nahi dituzke bezala ez dira gauzak gertatzen hori egitea da. Zer esan behar ditut. Azkenean gara hartu den erabaki jubizak hartu duten. Gauza asko ez dira gertatzen hori nik nahiko nukeen bezala. Baina alare uste dut, gaur oin sehir, jabete, baina esperantzak gehiago eduki daitekela. Zergatik, mundu guztia badakielako gaur, hemen ez dago atzera biderik. Hemen atzera biderik ez dago, eta nahi badugu ez badugu, akarrekin konpontu beharra daukagu, eta iruditze zait horretarako politikoek gaur oentik anei bemotzeko izkerari begiratu eta askotan nahiko gezurtiak hartzen bat ima dira, ere? Bide egokiti jo beste erremediorik ez dela gelditzen. Eta iruditze zait kosta egingo dela, baina gizarte zibilak gerote gehiago ezikituko dira politikoi, hemen aurrera egitea, eta behar den bezala aurrera egitea, gure arteko bizikidetza hori posibilizatzen.